txikotzat, eta loko gozatzat hartzia. Eta gutxika, euskaldun hori eta euskerari gorrotu hartzia. Hori kasu askotan gertatu izan Euskal Herrian. Eta ni, orain dela asko, guri buruz hitz egiten zuen foro batian, neska baten historia irakurri nuen, eta bertan zera esaten zuen. Bera aipatzen dudan, aur horietariko bat zan, euskera gorrotu zuen aurretariko bat. Eta foro horretan, jendea guk kritikatzen hasi zan, batzak izan dut gogoratzen zezako zer. Eta berak, esaten zuen, Euskal Herria maitatzen, ikasi baldin bat zuen, eta euskerazi idazten, hitz egiten da idazten ikasi baldin bat zuen, eta neska hori amendago, hori, eta niri lorra botantziaren horti, behar pizkan autokritika egitearen, hori zutagarri esker izan zala. Eta orain neska horrek euskera hitz egiten du, perfecto, eta idazten du, perfecto. Eta autopizkan, eta are gehiago esango dut, bada beste neska bat, Burgosekoa, Burgose jaiua, eta 18 urte gara bat zizkiadamen, baina hori ere kasu berdina da. Ez duen beratzen beste euskera, baina negina berdina dira. Así que, nik usteot, hemen abizen erdaldun, dak dituzten jende asko datzo dola, eta beraien guratuak eta baita Espainia bizira jende askok ere, errespetoa merezi dutela. Baldin eta gu errespetatzea nahi baldin badugu. Eta badaude buru gogor batzuk zitu egiko dutela, baina ulertu behar duenak ulertu du, eta ikusi nahi duenak ikusiko du, eta besteak bere bidean jarraituko dute beti hormaren kontra buruak ikotzen. Nolak indarra dakan mikrofono batek, baina ez da buruak zobea. Bueno, eta hitz egiten jarraituko nuke, baina, kontra etorri gara, Así que, ez duke nahi, egin nahi dutena, baina ez duke nahi, ez españoles y condeputa, ez españoles que no vote, jende asko esauten duenik Espainian, eta Euskal Herrian esauten duten asko, baino jatorra badia, eta gure aldeko asko baino jatorra badia. Txistua botatzen ari diran, horiek ezala. Si no te gustan los gallos tus oídos, arráncatelos. Bueno, eso tira por los ojos, A la bota casi va a meter. Tira aquí, tira. Gare txistu botako du. Baina nik ez dio zinez ezako, bera egin behar zen den, nik azpatia